Bizkaiko Foru Aldundiak aplikazio informatiko berri bat jarri du mybilbaobizkaia.com web orrian Bilbo Bizkaiko ekoizleek eta merkaturatzaileek sortutako produktu turistikoak online erreserbatu ahal izateko. Sistema honen bidez, hotelak, landaetxeak, bisitaldi gidatuak eta txakolindegietarako bisitaldiak erreserbatu ahal izango dira besteak beste. Ekoizle edo merkaturatzaile bakoitzak bere produktuen kudeaketa individualizatua egingo du eta pertsonalizatzeko, eskaintzak egiteko eta bestelakoetarako aukera izango du. Erreserbak denbora errealean egingo dira. Bezeroari momentuan berretxiko zaio produktuen erosketa agentzia bonu baten bidez. Edo nola ere, online denda hau ez da produktu turistikoak erreserbatzeko ohiko zentral bat. Ekoizleak eta merkaturatzaileak arduratzen dira merkaturatze prozesuko fase guztietaz. Produktuak sarean jartzeaz, eskaintzetara egokitzeko produktuak aldatzeaz, prezioa jartzeaz eta saltzeaz. Aplikazioa, lehenik eta behin, azken bezeroarentzat da, hau da, egiten dituen erreserbak erabiliko dituenarentzat. Baina laster, bidaia agentziei ere emango zaie erabiltzeko aukera, haien bezeroei zerbitzua emateko.